Gaur egingo dugun hitzaldia, bada Bizkaiari Gorria herri dinamikaren baitan egiten garen ekimentxoen barruan, lusuzko hitzaldia daukagu gaur. Bizkaiari Gorria udaberri honetan hasi den dinamika bat da, zerbait entzun baduzue, aurten betetzen direlako 85 urte fascistak sartu zirelako Bizkaian, Bizkaiko frontea erori zenetik, eta horrena inguruan batu ginen bai memoria elkarte desberdinetako jentea, ezker abertzale eta ezker independentismoko bai gazteak, emakumeak, langileak, egin genituen pare bat tailertxo eta zelan dinamika horri edo orain dela 85 urte gertatutakoari gaur eguneko begirada bat eman eta batez ere jabetu Bizkaia, hor ikusten duzuen bezala, dala territorio de luchas. Askotan borroka pilo bat eman dira gure lurraldean eta ez gara ez da jabetu ere egin. Eta ariketa oso ona izan da atzera begiratu, baina batez ere etorkizuna begira jartzeko. Eta egun horri begira, gaur esan genuen, orain dela 85 urtera begira jarri gara, eta guretzako garrantzitsuak ziren bi galderari erantzuna emon nahi genion, edo 85 urte ondoren zer geratu zaigu frankismo hartatik, zelan gauden gaur egun, zer garrantzia daukan oraindik ere frankismo horrek estatuaren anatomian, ez? Eta horretarako pentsatu genuen gaur gure laguna gonbidatzea, eta etorri da Iñaki Egaña, ezagutuko duzue, historialaria, Euskal Memoria Fundazioko kide, artikulista eta mendizalea gaur Gorbei aldetik ibili dena, por cierto. Eta itxiko zaituet beragaz, eta holan tartetxo bat aukidek egu gero galderak edo eztabaida bat egiteko, hausnarketa bat egiteko. Bai, orduan eskerrik asko Iñaki eta zure gaitza. Hitz egin dugu, duela 25 bat urte, edo gehiago izan daiteke. Hitzaldi bat eman genuen, baina azken pisuan hemen, gerrari buruz hain zuzen ere. Gerra zibilari buruz Mikel Arizaleta zan aurkezlea, eta gurekin ez dagoen Mikel Arizaleta, eta, jendetza, lehenengo hitzaldia ematen zana, biktimen izen asko, zenbaki asko ere bai, eta nik usten dut mito asko ere baztertu egin genitun, ez? Kontakizuna beti, zoritxarrez esango nukenik, kontakizuna beti borrokaldi bada. Eta, Mikel Arizaleta esan zegoen, bukatzerakoan publikoki gainera hitzaldi historikoa zala. Lehenengo aldiz, izen asko eman zirelako, edo eman genitulako, eta bar. Anekdota badakat, desdu zerik usirik gaurko ekitaldiarekin, baina Iñakirekin hitz egiterakoan gogoratu naiz. Lehenengo galdera, atzean zegoen adinako gizon bat, txapelarekin, txikia, potoloa goratzen naiz, esku altzatu zuen, eta esan zuen, 37an Euskal Armada Santoñako bidean, bera ez dakit nungoa zan, Karrantzakoa edo ez dakit nungoa zan, basarri batekoa, eta eraman zuten idi bat, nire basarriko idi bat eraman zuten, eta oraindik ez didate ordaindu, nun eskatu behar dudan faktura edo, ordaintzekoa, ez? Ez dakit, 40 edo 60 urte pasata gizon horrek eskatzen zuen, eta gaur egun naiz eta 25 urte pasa ikusten dut eskaera hor daude, ez? Atzo esate baterako beste adibide bat jarriko dizuet, Pako Etxeberria ezagutuko dizute, forentzea, telebistan azaldutakoa, askotan azaldu da. Gaur egun Espainiako gobernurako lan egiten du, bere bulegoa Madrilen dago, memoria historikoaren aholkularia da. Eta, ez dakit, arratsaldeko 4 deitu zian, galdezka, Valladoliden atzo bertan aurkitu zituztelako gorpu batzuk eta horietako 2 paperakin, ez dakit nondikan ikerketa zetorren, euskaldunak izan zitezken. Eta, izenak pasatu zizkidan eta handikan 3-4 ordutara
esan nion begira, bata Arrankudiagakoa da eta bestea familia Gernikan, eta dagoeneko kontaktuan jarri gera familiekin. Eta esan zian, nola hain azkar, guri ez dagokigun lana ari gera egiten, herri lana zuzen ere, eta gobernurako lan egiten duen batek eskatu beharko liokela edo ertzaintzari edo Guardia Zibila, baina gure hain zuzen ere gure indarra hor dago, komunitatearen estutasuna eta betidanik lanean, gure balore nagusiena da komunitateena hain zuzen ere lana. Egun hauetan ere, duela 2 edo 3 aste gogoratuko dezutenez, Begoñako kanposantuan altxatu zituzten gorpu batzuk, atzo edo eren egun jakin izan genuen Donostiako Poioeko hilerrian fatxisten mausoleoan lotxagabez lurperatu egin zituzten 90 bat miliziano eta gudariak, gehienak komunistak eta anarkistak. Beraz, oraindikan ikusi dugu duela gutxi ere Espainiako gobernuak lehenengo aldiz barkamena eskatu duela Gernikako bombardeaketari dagokion edo kontuaz, duela 15-20 urte Alemaniako gobernua gauza bera egin zuen, ez dakit Gasteizko parlamentuan zenbat aldiz eskaera berdina egin zuten, eta azkenean aurten egin dute, instituzio batek egin beharko zuena, naiz eta garaian fascistak izan edo ez izan, baina urrengo egunean El Correon Andueza, gaur egungo urrengo egunean edo handikan 2 egunetara, belarretik tira egin zion. Andueza da Alderdi Sozialisteko PSeko idazkari berria, Mendiaren ordez, eta belarretik tira egin zion Sánchezeri, gainera oso era bortitz batean, Esanez gainera, barkamena soberan dago, zen eta gaur egungo Espainiako gobernua da Errepublikaren garaiko gobernuaren jarraitzailea edo ordezkoa eta bar. Honek ez daki zer den monarkia edo republika azteko, baina biztan da, barruan ere tirabirak egon dira eta lehen aipatzen nuena, ematen du bukle batean gaudela, eta 85 urte pasarren oraindikan pilpilian daude gauza. Carrero Blanco hil zutenean eta akatu zuenean 1973an garaiko puebloko kazetari batzuek fundatu egin zuten El País, eta El País izan zan transizioko eredua, eredu progresistako matxoen artean nahi badegu, baina pueblo zan garai horretako egunkaririk progrena, eta jarri zuen Carrero. No olvidaremos ni olvidamos que fuimos los vencedores en la guerra, antzeko zerbait. Naiz eta hain beste urte pasa eta gero, oraindikan gerra zan abia puntua, gaur egun askotan den bezala. Biztan da, frankismotik eta frankismotik, ez bakarrik frankismotik, baizik eta gerra abia puntu bezala hartuz, eta gogoratuko dezutenez, eta pentsatzen dut 2 hilabete barru beste ekitaldiren bat egingo dezutenean, gogoratuko dezute lehenengo alkate frankistaren hitzak eta diskursua, No olvidaremos jamás que hubo vencedores y vencidos y que desterraremos para siempre la seña separatista, holako zerbait, Jose Maria Leilza, Arriagaren antzokian bota zituen hitzak. Zer ekarri zuen edo zerk mantentzen du Espainiako gobernuak edo Espainiako gobernua baino gehiago estatuak bere nortasunean? Alde batetik bandera, beste bandera bat aukeratu zezakelako,
republikare garaikoa edo, baina errege katolikoena hain zuzen ere, himnoa, mantendu zutelako himnoa, transizioan eta transizioaren ondoren, kale izendegian, Euskal Herrian, zorionez, zorionez, naiz eta berandu izan, baina nik usten dut duela 25 urtetik kale izendegiaren izen gehienak, izen fatxista gehienak kendu zituztelako. Salbuespenak daude, usten dut Bilbon oraindikan arrezerena ez, nola esan, falangearen sortzailea eta azkunak bere garaian esaten zuen ez zuela kentzen idazlea ere zalako. Sánchez Mazas, bai, hori da. Uste dut mantentzen da. Bai, eta ejertzituarena eta armadarena eta bar, mantentzen dira batzuk, baina, azkenak izan dira Nafarroan, ez? Kale izendegian, estatu katolikoa, naiz eta konstituzioan hori ez da egia, baina ikusten da zenolako indarra duen oraindikan, ez dakit, datorren asterako Madelen Eliza konbokatu du manifa bat aborto lege berriaren aurka, eta oraindikan, biztan da, Euskal Herrian ere inmatrikulazioak 2000-tik gora izan direlako, lapurketa erraldoia. Eta lehen, aipatu dudan bezala, oraindikan hortan gaude, ez? Gorpuak altzatzen, argazkia oso bitxia da, zen eta naiz eta adinakoak izan, horkoak, hildakoak dira euren gurasoak. Hau da, frankismoaren garai bateko zutabeak dira hauek, eta hor ikusten dira, Elizatik pasata, falangistak, armadak eta bar. Garai bateko Bigarren Munduko Gerran, agurra fascista, hauek dira ikur gehienak, ez da Atletik, baina izan ziteken, Atletiko de Madrid. Eta batzutan ematen du, ez dakit behin Felipe Gonzálezek esan zuen, frankismo garaian nabarmendu behar dira etapa ezberdinak eta horien artean hasierakoak nahiko gogorra, baina gero frankismo oso biguina izan zen. Gogoratzen naiz Felipe González presidentea izan zenean. Argazkia 1948an ateratako argazkia da, eta da Segaman. Duela 64 urte Segaman. Bertan, hain zuzen ere, falangeko semea, teieria, Karal Solen abestiaren musika konpondu zuelako. Eta hau 60. hamarkadoak bada, Bilbon egindako hor ezagun asko daude, esate baterako Bilboko alkatea eta Foru Aldundiko aldun nagusia. Ibarra, Izkinakoa eta Unzueta ondokoa, Gernikakoa. Eta bestela, 60. hamarkadako argazki ateratakoa. Agurra fascista oraindikan naiz eta frankismo biguina izan, ikusteko politika penitenziaria deitzen diogunari, ez da atzoko kontua, baizik eta frankismoaren kontuak. Hor ikusten dira leihoak eta belak dira funtzionarionak, presoak lur azpian gordetzen zituzten. Zezen plazetan ere, Larrinagakoa, Basauriko espetxea baino lehenago Larrinagakoan ere, gaur egun norbaitek konsultatu nahi badu konsultatu espedientaren bat edo Basauriko espetxeko artxiboan dauden Larrinagako espediente guztiak. Larriganagatik milaka eta milaka preso pasa ziren. Gasteizkoa, gaur egun El Corte Inglés dagoen tokian, eta, dispersioa ez da azken urtetakoa, ez da azken hamarkadatakoak, baizik eta 37tik aurrera egindako kontu bat. El Dueso, Puerto de Santa María,
apaisak ere, euskal apaisak ere espetxeratuak egon ziren, eta bar. 150.000 euskaldun erbesteratu ziren, ikaragarriak dira datuak, gogoratu garai horretan 250.000 biztanle zitula Bizkaia, gehi, Gipuzkoatik etorritako beste 1.000, 150.000 gertatzen dena da gehienak Bigarren Munduko Gerra hasi zenean itzuli ziren Euskal Herrira. Baina hala ere zenbakiak itzelak dira. Horietako 13.000 inguru betirako erbestean geldituko ziren eta hilko ziren. Gehienak estatu frantzesean 150.000, eta gero Argentinara, Mexikora 2.000 inguru, Txilen eta ja beste herri Kolonbian. Eta horien artean, 30.000 baino gehiago aurrak ziren. Sobiet Batasunera 3.000 inguru, Bigarren Munduko Gerra piztu zenean ere bertan burrukatu, hor esate baterako beti adibide berdina jartzen dugu. Pasionariaren semea Leningradoko setioan bizia galdu zuen, baina 30.000 izan ziren, horrek esan nahiz du gaur egun izango ziren 80.000 inguru haur. Iaia belaunaldiaren entrain zauzartzen, baina erdia edo antzeko, itzela. Eta ikusi dugu, ez bakarrik Espainian, baizik eta Confebask duela urte bete edo 2 urte, ez dakit gogoratuko dezuten ez dakit zer gertatu zen, baina Confebask prentsa horreko bat eman zuen, esanez ELA eta LAB ilegalizatu behar zutelako. Ez dakit pension duinaren aldeko grebara deitu zutelako edo antzeko zerbait, eta ilegalizatu behar zutelako, baina ez dakit, batzutan ematen du, demokrazian bakarrik guk sinisten degula. Osea, inork ez du demokrazian sinisten, gu bakarrik sinisten degula. Eta besteena antzerkia dela, ez? Nola esan dezake patronalaren elkarte batek sindikatu nagusiak ilegalizatu behar direla, ez?